Internet, 5G, gero eta konexio askarragoak. Smartphoneak, tabletak eta ordenagailu eramangarriak non nahi. Gertu dirudi utopia digitalak, sareak eta teknologiak denok berdinduko gaitu. Denok izango dugu informazioa eskura eta edonork ahal izango du bere mezua 4 haizetara zabaldu. Polita da kontakizuna, baina zenbat du egiazkotik? Spoiler, ez? Sareak ez gaitu denok berdinak egiten? Edo ez dizkigu denoi aukera berdinak eskaintzen behintzat. Alde batetik, denak ez gaudelako bertan. Ez nahi bezain beste. Behar bada entzungo zenuen inoiz. Arrakala digitala kontzeptua erabiltzen da informazioaren eta komunikazioaren teknologia erabiltzeko zenbait gizataldeek dituzten mugez hitz egiteko. Muga horiek mota askotakoak izan daitezke, sozioekonomikoak, adinari dagozkionak, eta beste asko. Horregatik, guk arrakala digitalak hitz parea erabiliko dugu pluralean. Guazen ba, lehenengoarekin. Bat, arrakala sozioekonomikoa. Bai, diru sarrerek eta bizilekuak muga lezakete gailu digitaletara eta konexioetara dugun sarbidea. 2023ko datuen arabera, biztanleriaren 73%k du interneterako sarbidea. Horrek esan nahi du munduaren biztanleriaren herena baino gehiago bizi dela mundu digitaletik kanpo. Agerikoena behar bada, herrialdeen arteko arrakala da. Europa erdialdean, adibidez, sarerako konexioa eskura dago, baita zenbait kasutan doan edo modu publikoan ere. Baina ez da hala toki guztietan. Afrikako edo Hego Amerikako zenbait eskualdeetan, adibidez, ez da batere erraza konexio hori eskuratzea. Zer esanik ez, hiriguneetatik urrun bizi bazara. Baina hain urrun joan gabe ere, Euskal Autonomia Erkidegoan bertan sarbide digitala duten edo ez aintzat hartzen da familia edo gizatalde desberdinen zaurgarritasun egoera neurtzeko. Hemen ere bada jokoz kanpo uzten dugunik. 2. Gaitasun aniztasunekiko arrakala. Zailagoa da honekin ohartzea, harik eta zuri edo ondoko norbaiti eragiten dion arte. Zer gertatzen da ikusmen mugatua duten pertsoneekin, edo gorra den norbaitekin? Badu antzerki emanaldi bateko sarrerak online erosterik, edo nola egin dezake bihar zein eguraldi egingo duen begiratzeko. Webguneak ia denerako erabiltzen ditugu, baita administrazio publikoko zenbait tramite ezinbesteko egiteko ere, baina webgune asko eta asko ez daude egokituta. Eta ez lukete irisgarritasun testik gaindituko. Bada V-bikoitza CAG izeneko estandar bat, hain justu webguneak irisgarriak diren edo ez neurtzen duena, eta kategoriatan banatzen ditu horren arabera. Asko dira aintzat hartzen dituen aldagaiak, alde batetik irakurtzeko diren zatiei bestelako alternatibak eskaintzen ote zaizkien audioskoak adibidez. Baina horrez gain, erabiltzen den hizkuntza ere aztertzen da. Esaldi laburrak edo ulerterrazak erabiltzeak adibidez, irisgarritasuna errazten du. 3. Adinaren arrakala. Adina ere bada, edo izan daiteke arrakala digitalerako beste arrazi bat. Izan ere, gaur egun, 70 urte edo gehiago dituztenek haien bizitza erdia baino gehiago egin dute gailu digitalik erabili gabe. Baliabide faltagatik batzuetan, gaitasun edo formakuntza faltagatik besteetan, baina askok uko egin diote. Nahita doez, internet edo gailu adimendunak erabiltzeari. Kontuan hartuta zenbat eta zenbat gauzarako erabiltzen ditugun, ez ote ditu 3. adineko pertsonak are dependenteago egiten horrek. 4. Hizkuntza arrakala. Bai, hizkuntzak ere jokoz kanpo zaitzake. Hitz egin dugu lehenago ere, euskarak sarean dituen mugez, baina oro har, hizkuntza asko eta asko dira sarean nahikoa ondo ordezkatuta ez daudenak. Are gehiago, Andreas Kornai ekonomistaren arabera, munduko 6.000 hizkuntzetatik 5% bakarrik daude sarean bizirauteko moduan. Gailu adimenduak eta webguneak oro har ezin dira edozein hizkuntzatan erabili. Piamontera hizkuntza, adibidez, Italia iparraldean ia 3 milioi lagunek hitz egiten dute, baina ez du presentzia digitalik. 5. Genero arrakala. Eta nola ez, genero arrakala ere hartu behar dugu izpide. Beste hainbat aldagaiekin gurutzatzen bada ere, oro har, emakumeek sarbide mugatuagoa dute informazio teknologietara gizoneskoak baino. Oro har, gizonezko nerabeek harreman estuagoa dute gailu digitalekin, eta oro har, teknologia digitalen industriako langileen gehiengoa gizonezkoak dira. Badugu bertakoa den beste datu esanguratsu bat ere. 2020an EHUk egindako ikerketa batean eta itxialdiaren harira irakasleei haien konpetentzia digitalen inguruan galdetu zitzaien.
Parte hartutako emakumeek oro har euren konpetentzia digitala okerrago baloratu zuten gizonek baino. Dena dela, genero arrakala gizon emakume binomiotik harago ulertu behar da. Azken finean, arrakala digitalek gizon txuri mendebaldar ziz hetero heldua ez den pertsona orori eragiten diete. Aipatzekoa da adibidez, aireportuetako kontroletan trans pertsonek edo intersexualek pairatzen duten jazarpena. Arma detektoreko makinatik pasatzerakoan makinari esan behar diozu pertsona hori gizona edo emakumea den. Izan ere, bi gorputz horien forma ezberdina izango dela onartzen da. Eta hortaz, makinak detektatuko dituen bulto edo temperatura ezberdinei esan nahi bat eman behar zaie. Alegia, zer da pertsona horrek hankartean daramana? Sakila, ala pistola? Egoera horren aurrean, aurkituko direnentzat humilazio momentu bat izan daiteke. Arrazismo digitala. Ez da bereizketa hor amaitzen, behar bada ez da arrakala izpidean gordetzeko modukoa, baina gizarteko beste alor gehienetan bezala, azalaren koloreak ere badu eraginik sarean dugun esperientzian. Hona zenbait adibidez. Batetik, mezu bidezko aplikazio gehienek emojiak hautatzerakoan kolore jakin bat, horia, lehen esten dute normaltzat hori joz. Bestetik, adimen artifiziala ere hor dago. Irudiak sortzen dituzten adimen artifizialeko tresnari mediku gazte bat irudikatzeko eskatzen badiozu, azal zuriko gizon bat egingo dizu. Alegia, sareko tresna gehienek gizon zuria dute estandartzat. Eta azkenik, algoritmoek zeresana duten aukeraketa prozesuetan ere diskriminazioa ohikoa da. Pertsona razializatuek aukera gutxiago dituzte halako prozesuen bidez lanpostu bat edo unibertsitate plaza bat lortzeko. Eta nahi izatera, zerrenda are luzeagoa izan daiteke. Badirudi mundu justuago bat eraiki nahi duenak, baduela nahikoa lan teknologiaren eremuan ere, ezta? Laster arte.